Ura da, gu gara. Etxea trenbidearen gainean bai? Normalean ibaiak ibilgua deitu ohi dugun hori baino ez du erabiltzen. Noizean behin baina, espazio handiagoa ere bere egiten du. Ur goraldia denean, ibaiaren emaria ohiko emaria baino askoz handiagoa da. Hortaz, beretzat hartzen duen eremua askoz handiagoa da. Ibaiak hastean, bere egiten duen eremu horretan, etxeak eta auzoak eraikiz gero, herritarrak arrisku natural baten aurrean jarriko genituzke. Trenbidearen gainean etxea eraikitzearen pareko. Lehenago edo beranduago zer gertatuko litzateke etxe horretan? Fernandoren egia. Hortaz ez dezagun eraiki eremu horretan. Ibaia den dena baita.